Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak 3 epai eman ditu Hotel Palacio de Aroztegi SLek konpentsazio batzordeak eta Palacio de Aroztegi SLek aurkeztutako ondare erantzunkizuneko erreklamazioen zati bat baiezten dutenak eta 18 milioi euroko kalte ordaina aitortzen zaie ondare erantzunkizunagatik. 3 erakunde hoien ustez, Baztango Lekaroz herrian hotel proiektu bat bultzatzeko lanak zapuztu egin ziren, foruzaingoak ez zituelako behar bezala babestu ekimen horrek sortu zuen oposizio mugimendutik. Javier Remirez, lehen lehendakariorde, lehendakaritza eta berdintasun kontseilaria eta foru gobernuko bozeramaileak prentsaurrekoan adierazi duenez, Nafarroko gobernuak helegitea aurkeztuko du Auzitegi Gorenean. Protesta hoiengatik 7 pertsona ere epaitu zituzten 2021ko apirilean proiektuaren obren aurka egindako protesta ekintzengatik. Azkenik absolbitu egin zituzten akusazio partikularrak egotzitako eta fiskalak babestutako talde kriminal delitutik, baina 9.000 eurotik gorako isunak jarri zizkieten ertzapenengatik. Erreklamazioen hasierako zenbatekoa 26.244.000 eurokoa zen, emandako epaietan Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak 175ko eskubidea aitortzen du ondare erantzunkizunagatik kalte ordainagatik kobratzeko, hau da, 18 milioi inguru. Gainerako 125 kenduta geratzen da auzitegiaren iritziz erreklamazioa aurkeztu zuten enpresek ere ez zituztelako beharrezko segurtasun neurriak hartu. Remirez lehendakariordeak nabarmendu duenez lehen aldiz urteetan boto partikular bat dago Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaian eta bertan dio erreklamazioak ezetsi egin behar direla. Boto partikular honek bereziki aipatzen du proiektuaren sustatzaileak obrak legez kanpokoak zirela jakinda egin zituela. Esleipena erabat deuseztatzat jo baitzen, bai administrazio bidean, bai auzi bidean. Gardentasunaren eta tratu berdintasunaren printzipioak urratu zirelako adierazi du Remirezek. Adierazi dutenez, desadostasuna agertu duen magistratuak bere boto partikularra amaitzen du esanez jurisprudentziak ondare erantzunkizuna sortzen duen benetako kalte baloratzeko eskatzen duela, eta ez soilik hipotetikoa. Eta hemen, esan duenez, ez da egiaztatzen proiektuarekin jarraitzeko ezintasuna objektiboki gaur egun irauten baitu. Beraz, kalte egiaztatu gabe ezin da erreklamatuko ondare erantzunkizuna egiaztatu. Iruñeko udalak Arrotxapeko Anelier pasealekuaren urbanizazioa osatzeko prozedura bultzatuko du aurten. Proposamena honako hau da. 252 etxe bizitza sustatzea hoietatik erdiak babestuak. Berdegune eta zuhaitz eremu berriak garatzea pasealekuaren hegoaldean. Merkataritza zonak sortzea eraikin berrietako beheko solairuetan, zuzkidura lokal berriak beheko solairuan 1.600 metro karratukoa eta aparkaleku sistemaren berrantolaketa. Auzoko bizilagunendako 405 plaza bitarte sortu edo libratzeko. Pasealekuaren azken zatiaren garapena duela 25 urte honetsi zen 2001an desblokeatzen duen jarduketaren xehetasunak prentsaurrekoan aurkeztu ditu Jose Abaurrea, Gobernu Estrategikoko Hirigintza Etxebizitza eta 2030 agendako zinegotzi ordezkariak. Zinegotziak adierazi duenez udalak hirigintza gerentziaren bitartez lizitatuko ditu lanak 852.687 euroko bezabarne aurrekontuarekin. Urbanizazioaz gain Iruñeko udalak hirigintza hitzarmenaren izapidetza bultzatuko du ostegun honetan bertan eta horri esker, Errotxapeko plan partzialeko lurzatiak eraldatuko dira orain arte eraiki gabe zeuden eta 3. sektoreko erabilera eman zaie eta eraldaketak aukera emanen du lurzatiei bizitegi merkataritza eta zuzkidura erabilera emateko. Hauek dira helburu nagusiak, lurzati hoien garapena desblokeatzea, eremuan egiteke dauden urbanizatze lanak osatzea eta lurzatien erabilera auzoaren beharretara egokitzea. Gaurko gaia da etxebizitza eta kasu konkretu honetan da Errotxapeako Anelier pasealekuan non planteamendu izan da. Etxebizitza planari jarraipen bat emanez lurzoruaren erabilera aldatu.
Eta terziarioa batzena pasatu da erresidenzializatea, eta horrekin lortu dugune izanen da 3 gauza. Bata, etxebizitza kopuru desente bat, 250 etxebizitza, horietako erdia babesturik, egiten dugu bulebar guzti hori bukatu, eta bukaera izanen da bestea ezen bezala izanen da zona berde eta arbolak eta hori guztia. Eta gero beste aldetik lortuko dugu dotazioak sartzeko toki eder bat. Orduan, horrekin eta hor justo ondoan daukagun duela gutxi egin genuen partzela batzuen subasta, kopurua, etxebizitzaren kopuruan inguru hortan izanen da, bizpahiru urtetan 200 piko etxebizitza, eta horietako gehienak babesturik, eta aldi berean, nolabait, bukatzen dugu zonaldea planteamendu urbanistiko batetik. Eta esan beharra dago, hau kontutan hartu behar da, zonalde horretan gaur egun dagoen aparkaleku bat, eta egin dugu horretarako plan berezi bat, non hor dauden plaza guztiak joanen daraz desagertzen poliki-poliki eta 2 fasetan gutxienez, eta aldi berean plan horrekin lortuko dugu estrategia desberdin batzuekin, nolabait berreskuratzean galduko den kopuru osoa. Administrazioa zugandik gertu proiektu abiatu du Baztango Udalak. Administrazioa herritarrengana hurbildu eta eguneroko tramiteak erraxago eta erosago egin ahal izateko. Hori horrela ziurtagiri digitala eta klabe sistema eskuratzeko edota gizarte segurantzaren, estatuko enplegu zerbitzu publikoaren eta trafiko zuzendaritza nagusiaren zenbait tramite egiteko aukera emanen dute. Are zehatzago hurrengoak izanen dira abuztuaren 4an Baleko etxean eskainiko diren zerbitzuak. Ziurtagiri digitala edo klabe identitate elektroniko eskuratzea. Gizarte segurantzarekin lotutako kontuak argitzea tramitei buruzko informazioa, bizi laborala, kotizazio oinarrien txostenak, erretiro pensioaren adinaren eta zenbatekoaren simulazioa. Prestazio diferenten eskaerak eta Europako osasun txartela eskatzea. Estatuko enplegu zerbitzu publikoaren tramiteak, prestazioen eskaera, datuen konsulta eta aldaketak eta ziurtagiriak. Trafiko zuzendaritza nagusiarekin zerikusia duten kontuak ibilgailuen alta, bajak, zein titulartasun aldaketak, partikularren arteko nekazaritza ibilgailuen transferentziak, ibilgailuen gidarien historialaren eta puntuen txostenak eta ibilgailuen zein gidarien helbide aldaketak. Herritar karpetaren funtzionamenduari buruzko informazioa. Derrigorrezko 2. hezkuntza DBH, lehen hezkuntza edo batxilergo tituluen homologazioaren inguruko informazioa. Zita eskatzeko epea zabali dagoeneko eta 948 5 00006 zenbakira deituta eskatu daiteke. Lesakako musika bandak uztailaren 3an emanen dio amaiera Pepito Yanzi lesakarraren irudia eta obra babesteko asmo handiko kultur proiektu bati. 7 urteko lanaren ondoren Pepito Yanzi diskoaren aurkezpenarekin amaituko da ekimena. Disko horrek musikariaren konposizioen aukeraketa bat biltzen du eta kontzertu berezi batean aurkeztuko da gaueko 10etan Albistur kalean, akordeolaria bizi izan zen lekuan. Emanaldian euskal musikaren izen nabarmenetako batzuk bilduko dira bertzea bertze Xabier Zabala, Garazi Nabas, Iñaki Tiegez, Joxan Goikoetxea, Aitor Furundarena, Beñat Mitxelena, Antxon Gisasola, Dani Konde eta Leire Erretegi. Dantzariek, trikitilaria, Jose Juan Zubiete, Txabe Bersolariak eta Neli Jantik ere parte hartuko dute euskal musika herrikoiaren irudi garrantzitsuenetako bati egindako omenaldi kolektibo batean. Proiektua 2018an hasi zen Mikel Iriarte Lesakako musika bandako zuzendariaren eta Xabier Zabala konpositorearen ekimenez. Pepito Yanzi beti bizi ikuskizuna sortuz. Ekoizpen hark soinu-jolearen ibilbide personala eta artistikoa zeharkatzen zuen musikaren eta narrazioaren bitartez.
eta Lesakan estrenatu ondoren Iruñan eta Donostian ere antzeztu zuten. Proiektuaren bigarren fasea Pepito jan ziren 500 partitura baino gehiago biltzen dituen liburu argitaratzearekin batera iritsi zen, hoietako asko ordura arte argitaratu gabeak. Bilduma honek bere ondare musikalaren zati garrantzitsu bat berreskuratzen lagundu du eta akordeoi jotzaile, trikitilari eta folk musika taldentzako konsulta lan bihurtu da, dantza talde ugariren errepertorioan sartzeaz gain. Iruñerriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak Nafarroko hainbat artistarekin batera grabatu duten abestia aurkeztu dute. Segiko dugu kantatzen Iruñerriko jotak izena du kantuak. Izan ere iazko Sanferminetako prozesioan jota aldarrikatzale bat kantatzeagatik 3 kidek 1.800 euroko isuna jaso zituzten. Zentsuraren aurka eta isundegiko elkartasunez maiatzaren 23an JK jaialdia ospatu zuten Sanduzelaien. Iruñerriko eszena artistikoko Irun Jar Sound System, Arepas eta Las de Cardo kolektiboekin batera. Orain aurtengo Sanferminetako atarian kantu berri bat sortu dute, zentsuraren kontra eta kritika politikorako askatasunaren alde. Bertan keinu egin nahi izan dute lehenagoko jota aldarrikatzailei Jojon Prieto y los Guajalotes, Fermín Valencia. YouTubeen entzungai dago bideoklipa. Es cara la convivencia, ¿pa' qué vamos a fingir? Mientras sigan desahuciando, no se puede convivir, no se puede convivir, es cara la convivencia. Hoy sí, Pamplona, Saikin, Caleti, que tú tendrás San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín. Allá va la despedida, la que sale en Aldezar, la jota que no molesta, es casa sin habitar, es casa sin habitar, la jota que no molesta. Urrengo bater arte, hortxe doa gura gura. Urrengo bater arte, askatasunen defentsan, beti aurrera jotake, beti aurrera jotake, hortxe doa gura gura. Goizi, Pamplonesarekin, kaletik entzuten da San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín, San Fermín, aizara borri ez izan